Nik erantzuten hemen ordu asko sartzen dut. Mendien moztuta nik hartzen dut onara, eta gero hemen moztutzen dut, kaikun forma nola mamar dioten. Leheno denbora batean, do garai baten ibiltzen zen, ardik itzitzeko. Eta itzen zen, ototiken gazta itziko, bertze guntzi batera pasatzen zen. Eta zen, arditzitzeko, tresna bat. Lehenbiziko kaiku inona txiki bat, ez un errementik ere, eskoro eta labanakein, pues ezan handera pues berroita marrot orta. Zena, pues, etxien zaten zen, arditzitzen eta moteko oskortan ibiliek aikua, eta arere begitu usta zera, eta, pues, ez dakit, intentu ginez. Ja, batzen diot formontan, hau zala, ja, kiderra eta zera ikustu zu. Eta hortik enosetzen gara, ja, zepilo txiki batekin, marrusketa deitzen dion ere. Mundu guzti badakego, izerderik gabe denboran dela, eurro botatzeko, garairik goena. Negu hobia da, baina zok segitun lan itxiko, izerde denboran bada gore, pues, gaur bota eta goizin bota eta txaldena zaitzen lantzeko jala. Kaiko itxiko urkia. Lehenko zarrak ere, urkikin ibiltzen zuten. Ez dut ez tintik, ez gusto txarrik. Zuk ez nire utzi zezo, komazetara honetan, eta ez da pasatuko. Hori egiten bezatzen dut, mezortze bat ordu, mezortze hoi ordu. Ordu asko sartu dut, ez nahi zontate bizitzu. Oain, dirun partetik ere, zeho zehen mandi. Errandona saltzen ziren garai batean, bat ez da. Eta gero feriutik bat egin genen, orduan bai. Orduan aski ungi ordain dugu zen, duen dela goita marra. Eta horrez, orduan bai. Bueno, ja, esku ziten den lana, izin da pagatu. Lengo itxura gintzen baserria, itxiek arrelatu eta itxe handiak utxak, eta zeho zekin, biztitu hartzen joan, dolin hartzen joan. Gaur, jendea gehiena gazteria, pisotan bezi da, piso txiki batean. Eta garaietan, guen egin usatzen zen, baserri eta harraketak eiko ardi itzitzeko, usatzen zen. Gaur horrez, itxe zo bat erosten zo, eta zore bizi guzireko zora. Errandera hautsak edo joizien eta hartuko bai, hautsu biltzeko hona da. Errandona kaiko bat ditxiko, erremente gutxi behar da. Pazientzia eta denbora, hori nahi zungu zidea. Niri ez zit burutan sartzen galduko dela. Ez zit burutan sartzen. Hortaz erraten zot, ni zegatik hasi nintzen, nola hasi nintzen. Eta pentsatzen dut, horren mirtzeteken, beste bat ateko dela. Hasiko dena zehozetan, bestik ikusita eta, bueno,
hor norbait egin zitien, eta ni zertaz ez. Hori burutan, hori sartu daukatrek. Ni hurrik, gaur, ez dakit, denborak erakusten zo, eta zein zuen erraten altzo, zeiten altzun ez. Ni hurrik gabe oan, hurrik gabeko leku gatera eramen ere oan, eta lehen bizi ben oso gaizki pesatuko. Hori, hurran taktu hau behar dut nire, nire bizipen erako behar dut. Dena maten dezu horrek. Eurra bete bizirritago. Errandona familien lau edo bosto da amar denak, igualak ezkara. Bi baten atetzen derenak era desberdinetre, eh? Bizkik edo, gemeluk edo, tokera igual. Egur beretik genik, arbol berekuk, difentzia hundikuk bilatzen jo. Ez dakit, hori nun da horrek retu hori, ez dakit. Oain iben benik ez dira bilatu. Eta ja, ja, ziti dutzen bilatu hor diotenek. Azkeneko pausu. Fingiu bizkoak, hautsak edo edo herri pixkoen azkeneko tokia.